Oraingo honetan, pieza honi buruz hitz egin nahi dizuet. Lapaz beteriko arlauza honetaz. Berez, bere balio estetikoa ez da oso handia, baino bere ondare balioa bai. Errotarri baten pieza bat da. Eta berez, Gipuzkoako kostaldeko jarduera ezagunetariko bat kontatu nahi digu. Bertako kostaldeko harrobietan ateratzen ziren harriena. Adibidez, Donostian, Igeldotik eta hori bitartean, 26 harrobi dokumentatua daude. Eta horietako zaharrena 15. mende amaierakoa da. Harri hau, are harriz eginik dago, eta material hau edozein hiritan aurkitu daiteke. Donostian adibidez, bere katedrala eta udaletxea material honekin eginik daude. Harria erauztu eta errotarri bilakatu arte 10 egun pasazitezken. Behin prozesu hori gertatuta, Zamalekutara jaitsi eta Gabarren bitartez Kontxako badia zeharkatu eta porturain iristen zian. Han, itsasontzi handietako beko bodegetan sartu eta hauek lasta moduan funtzionatzen zuten. Eta hemendik, Iberiar penintsulako portu desberdinetara iristen zitezken. Eta han, bere prozesua amaitzen zen. Errotarrian ilaska batzuk egiten zituzten, eotu behar zuten zerealaren arabera. Eta horietako bidai baten ziurrenik, gure harria puskatu egin zen. Eta bere balioa galdu eta itsasora bota egin zuten. Handik urtea pasa eta urteak etorri, Kontxako badiatik ekaitzak bultzatuta, Kai-Arribako arrapalara iritsi zen. Eta gaur egun arte, momentu honetan, Euskal Itsas Museoko ganbaran daukagu bere historia kontatu nahian.